hor, peina, emaztea eta semearekin asaltzea baina berandu eskondutakoa berandu hori bakoitzak jakin behar du, baina... Bueno, gara egokinean. Askotan esaten dek, 40 urte ingururtan zuek jaingo zuek, gazte eskondu zinetenok, krisi handi esaten dela, krisialdia. Bueno, nire lagun asko krisialdia zutenean, bete-betean zeudenean, ni eskondu egin nioen. Hortan ere kontra egin behar. Hortan ere bitxia izan behar. Eta nola ezagutu nire emaztea? Berzo saio baten uste dira? Bai, nola ezagutu nien bai. Berzo saio batean, hain zuzen ere, egainarekin nioen, udaberrioan, da Axura Liziotik deitu ziotean, berzo saio bateako, hango esku irakutsi bat, ez tegizia handere inori eman behar zila opari bat, hainbeste urte olako zea bat, da hala ezagutu nien. Hainbeste urte berzotan ibili eta sari hon bat beharko nien, ezta? Hoxe, nire saria, hoxe. Orduan, zerbait berezia izango zian, hainbeste urtetan hortik ibilita, aukerak izango dituan, jente asko ezagutu ere bai? Bueno, bai, baina bihotzari tilin edo nork egiten, da bihotzean txinparta sortu zuena, hausi izango guen eta horrelaxe, elkarrekin jarri bizitzen hemen honetan, jogin etorri goan, elkarri genian, baina oso pozik. Eta orain 3 bat urte, sekulako sustoa izan zen duten? Ikeregarria. Hori bai dela, hori izango bat danok badiegu bizitzan argazki bat, argazki programa denez hau, argazki bat nahi ez genukena. Baina nahi gabe ere, oraindik hemen etorri egiten zeak argazki hura momentu hartan, badakik E. coli bakteria famatua, Alemanian hainbeste hil zituena, hori zian eta hemendik eraman genuenen Donostiatik Gurutzetara, gainera hasteko lehenengo sustoa, euria egon. Euria egingo ez balu, helikopteronera eramango genuke. Ze ote da. Oraindik gogoan zegoen hango argazki hura, Yolanda Sánchez, hango erizaina edo buru egiten zuena. 4 emakume eta 3 gizonezko, 7 erizain txuriz jantzita, eseri zeitzezte. Ze esan behar ote digute hauek, ze esan behar du, gure umeak zer du. Eseri eta orduan esplikatu zion dana, oso gaiz larria zela, ez zela hilko, baina oso bintxorinak galdu zitzakela, eta gauz asko baina zorionez, gero dana ondo atera hoan, oso ondo jarri hoan, geroztik egindako azterketa guztietan oso ondo atera dek, eta oso pozik, baina holakotan konturatzea ez bizitzan asarre txikiak, ezta? Eozin gauzegatik asarretu, eguraldiagatik asarretu, edo usutara joan da usuik ez dalako bira oka, zertako. Egunero dituk txorakeriak eta azken batean txorakeri batean bizi gaitu. Semea berandu arte zuen izan, baina bitartean hiloekin desente gozatu... Bai, nik hilo oso matxe izan dizkiat. Gaina gure etxean, erabat gure etxean ibiltzituan, danok hemen bizi gaituk eta oso hilo bakin nik jolas asko egin dira eta gozatu ere, bai. 5 dituk, ezta? Bai, Iraitz, Bizki Ariz Taulatz, Alex da Ane, eta gurea, Jokin, mila semea, baina 5 hilo bat. Hemen bat, bida. Kaixo. Kaixo, hemen bat, bizkitako bat. Osaba da? Ona. Ona? Bai. Beti? Bai. Txikitan denbora asko ite genuen beraekin eta... Bai. Egia da txoria bibila joaten zinetela? Bai, eta daukat horitzapena horrena gaina. Horrena. Bai, nola, hemen ikastola ingurutik gaina genbiltzan, pasiatzen, eta bubero zoituraik ez, hola kabin bila, baina bajun, eta... Nik erakutsi nizuen, bai, birigarro kabiezan. Eta birigarroak arratzoak urdin ezki. Eta xoxok abire erakutsi zen, haiek arratz urdinak. Eta gero hemen, ez da gizi emakume ziren, erderaz ari ziren izketan, enbakmuk esaten, ze erakutsi ote di hauei osabak, arratz urdinakin txorikabi bat. Karo, nio txiki eta holako ikusi gabe, eta hori dauket horitzapenen, bai. Eta bertzorik edo kantatzen zizuen, ala ez? Bertxo baino gehiago hitz-jokok pila bat. Eta beti egun puntualetan koplak eta telefonoz, eta hiloa bakoitzai gainea itezizkigun olako esaerak eta nik dauketan nahi bat, Aritz izena duna eta behazan, Aritz zintzoagoa balitz, eta nahi esatezian,
Olatz aurpegia lehen eta eskualatz. Eta olako gauzak. Eta horrein oroitzen zira? Hombre. Horrein bai, Bai. Eta Orduan, hilo bat baino bi horriago zen osaba. Xirikatzaia, eta ni gaina batzen naiz, asko juten nintzela beraien etxea edo izuan etxea bazkaltzea, eta gu denbora asko, eta alamonen bizi dira, eta orduan behare beti ikuste genuen. Eta ni jatun txarra, eta beak zirikatzen nien horrekin miskinen itzala, eta behin nintzen denborali baten moskeatu, eta ez zeten gustatzen gero bazkaltzea jutea garaien gana, nazkatu nintzalako, eta beti hor xirikatzen, Horrein batzen, esaten izula kiski, miskin, da kaskamelon. Hau dek nire bersoak erantzute izkiden hiloa bakarretakoa. Beste bat, ane, bi neskak honek bersoa idatzi, eta honek bersoa erantzun egiten dik. Telefono mobilen bidez. Eta anek ere, bai, zortziko txikian, eta honek erantzute zia bersotan. Orduan, bertsozaletasuna... Ni bai, ni oso zalea naiz. Bueno, guk ez zalea beharrezki hau, zaleak eta... Zalantzaik gabe, artista bakarrik ez, zaleak. Hombre, claro, ni askotan zen, nik jaingo zen zenbat maite zintuzten, ez zel gaituzun, bueno, zenbat maite zaituztetan, orduan esaten zidat. Eguneroko bizimoduak ez du argazkirik izan ohi. Gure anaiak, gure ama zaintzen, bizpahiru txanda egiten ditu astean, 3 urteotan. Argazkiak harrapatuko luke gertuko kainuetan. Pañueloa edo kollarea jazten, ilea orrazten, kafesne hartzen, txapela ondo jazten asmatu ezin da, paseatzen. Argazkia memoria omen. Gure amarena ordea ez gaitu tarteka ezagutzen. Gure amarentzat ez da beti Angelmari, baina Angelmari beti da Felixaren semea.